Erori banaiz ere orantz, erori naiz. Nola ura zalaratzen, arraina ehuntzen. Oroimena da orain, urperatzen naun beru. Ametsak berriz, gorantz naraman zamastuna, hain gora egoduna. Erortzeko beldurrez garelako usten diogu elkarri. Oinez ikasi orduko egan egiten hatzi. Ta zuzara orain urperatzen naun beruna. Beste dena berriz, gorantz naraman zamastuna, hain gora egoduna. Baina erortzen bagare, amets berriei heldoz, gorantz erortzen gara. Arrainilak dakin ondora ordez, ura zalaratzen gara. Gorantz jeitxiko gaituen ainguraiko dun hori eusten gara. Kaixo, zu ez ezate urretxu zumarragako jendea altzate? Bai, eta zu. Bai, ez. Bai. Ni basa jaun naiz. Bai. Eta bea iki iratxoa. Goierriko iratxoen ordezkatzen. Eta nolako basoak dauzkegun hemen, baino pixkanaka gutxitzen nahi diez, da? Bai, eta zarata. Zarata, zela, baiala pasatu degunen trena edo zeltzien egiten. Bai, ez dakit zer zen hori, baina bildura ematen zidan horrek, basoa izan jaten eta ui. Bai, natura ederra daukegu Euskal Herri honetan, baina zaindu beharra daukegu, bai, ez da? Adibidez gure iturburuak zaindu beharra daukegu, ze behar handia daukegu, ez da? Orduan zuek altzate, esan dezue bai zu ezatela mendirtena zaudetenak, ez da? Hemen aldaude txerpetxeko arduradunak edo zintzu dira. Zeguk, nunbaita gonbidatzen gaituztenen ez geha esku utxik etortzen, ez da? Ekarri dugu, hau Marik berak dialdu du, bai? Abesti bat joko dugu zuentzat. Bai, guri asko gustatzen zaigu abestia, eta gitarrakin gatoz ebiden ere abestia etortzen ginen. Ara nundiran mendi maiteak, ara nundiran zelaiak, baserri eder txuri-txuriak, itxaso eta ibaiak. Irimonago txoraturikan, zabal-zabalik begiak, ara Euskal Herri lurro berikan, ez da nere bihotzian. Ara Euskal Herri lurro berikan, ez da gure
Aio!